Emaitzak neurtzen ditugu, ez aurreiritziak. Kalitatea gaitasunean dago, ez generoan. Etorkizun parekide baterako pieza berriak sortzen ari gara. Lotura sendoak sortzen ditugu, aurreiritziak erretzen ditugun bitartean. Inolako mugarik gabeko errealitate berri bat ikusi nahi dugu. Lehenik pentsatu, gero diseinatu eta amaieran gauzatu. Gure gaitasuna 3 dimentsioetan eraikitzen dugu. Kable artean bide argitzen goaz, gure artean konexioak sortzen dituen bidea. Etorkizuna programatzen ari gara berdintasuna denon eskura egon dadin. Zamak altxatzen ditugu eta industrian ere gure pisua eduki nahi dugu. Eta gu, zer egin dezakegu? Ideiak zabaldu? Industriak behar gaitu.